gogoratzen dut beste batean anedota bat. Auki genduen pasillo bet, xe izango zan, metro bat eta zeo zer. Kanpoan esan zuzelan Espainiako banderia eminibia bizena ben. Dinozte inspektoriak ez. Hori bandera hori ez. Hemen pasillo honetan, beste bat emingo dozu, tamaino bardinekoa. Eta izen zen, pasillo bet, imaginatu lako pasillo baten, umeak handi pase behar direla, eta pasilloa esan izen Rusia berez. Esan etzen baina don Pablo, hori... Bueno, la próxima vez quiero ver ahí colgada la bandera. Vale. Claro, esan hemen. Baina, eskendu niminien. Hori esan baina eskenean esanen badator, eta esatu este niñakik, que te va a quitar el título. Ez duzte kenduko. Zer orduan egon entzen ni, zuzendari Jaionek amaitu eta gero hori. Eta Jaione pesema bronka. Claro, es que etorten zan, eta naizetan zan bronkea, eta larritasune. Inspektoria ganera orduan sarri etorten ziren, ez da? Sarri. Gaur egun nik ez dakit zein dan, ez nor dan. Claro, ja, enau, baina lehen behar askorik etorten. Nik uste dut gehiago joaten direla zuzendariak espezinora, eureko nahi etorri baino. Baina ez pentsaku gana bakarrik etorten zanik, Eskoletara behioaten zan, monjatara behioaten zan, leku guztietara, lehen espezinoak, nik ez dakit zer egiten zaudien, baina arlo horretan, Espainiako kantue, kanta behar izaten zen duen, eta olako galdera batzuk, eta hori derrigorra zen. Derrigorra. Niri paseiat hori.